Orioko arraunlariak herriko enparantza nagusian elkartu dira Donostiara abiatu aurretik. Bertan dira goizean goizetik Iñaki Sarasua, Orioko presidentea, eta Jose Luis Korta, entrenatzaile eta patroia. Azken hau, iaz bueltatu zen Oriora, 18 urte bere herritik kanpo eman eta gero, Michelin, Kaiku eta Zierbenan. Bere esperientzia zabala laster igarri da Orioko traineruan. Aurreko igandean Orio izan zen lehena, San Juan Darrekiko segundu terdiko abantaila lortuz. Kontxako banderarik gehien daukan herri honek, gaur trapua bereganatu dezake berriro, agorraldi luze baten ondoren. A la embarcación de Ciervana, de un momento a otro la San Nicolás de Orio y la Livia de Pasajes de San Pedro, que también van a pasar por este pesaje. Donostiako portura heldu eta aurrena traineru guztiak pixatu eta neurtu egin behar dira, untziek baldintza batzu bete behar dituzte eta. Aurreko urteetan bakarrik lehen jardunaldian egin oizen operazio hau, baina aurten errepikatu egin dute, bigarren igande honetan ere bai. Korta arraun munduko gizonik ezagunena da, zalantzarik gabe. Sarritan polemika eragile izan da, baina inork ezin uka entrenatzaile bikaina dela. Arraunlari eta entrenatzaile bezala ez zaio garaipenik falta. Patroi lanean, gaurkoa izango litzateke irabazi ezkero, lehenengokoa Kontxan. Asko getortzia federazio esanaz, badula klub batzuk, 6 txalopa dutenak, eta orduan igual bat atea o bestiatea, inok ez dakit nola txalopatatze zuen, orduan pentsatu genuen, lanak berriz pisatu eta neurtu. Horregatik egin dugu. Aldaketarik eguna? Bai, koiztapeka mintzatu. Maria Francisca Etxeberria, Orio Taramona, portutik Santa Maria Elizarako bidean doa. Urte mordoska da Maria Francisca, Oriok parte hartzen duen estropada guztietara joaten dela, arraunlariekin batera. 70 urte ditu, baina oraindik berak gertatzen ditu Orioko arraunlarientzako ogitartekoak eta fruta. Gaur igandea izanik, meza entzun beharra dago estropada hasi aurretik. Herrietatik etorritako jarraitzaileek hiriburuko aldezarra margotzen hasi dira goizerdirako. Kolore guztien artean, oriotarren kolore horia da ezpairik gabe gehien ikusten dena. Bitartean, jarraitzaileen ilusioak gauzatuko dituztenei, arraunlariei hain zuzen, zer baino luzeago egiten zaie itsasoratu arte eman beharreko denbora. Oriokoen taktika nerbioen kontra lan egitea da. Estroboak egin, arraunak prestatu, edota untzia garbitu. De momento una cosa, todos los delegados... Miguel Tardagila epaile nagusiak azken aginduak eman behar dizkie 8 klubetako delegatuei. Estropada hasten denetik bukatu arte lehorreko epaimaian ere ondoan. Entrenatzaileen untziak geldi estropada osoan. Geldi!
Patroiei, une oro epaileen agindua bete ditzatela, inongo keinurik gabe. Ez du nahi inork esku altxatzerik. Hori egitean, oharpen bat jasoko baitu patroiak. Gaur estropada serio egiteko moduan dago, eta egin dezagun guztio serio. Orduan, inongo keinurik ez. Konfunditzen bada epailea konfundituko da, baina berak agindu behar du. Bera da estropada hobe ikusten duena, nervio gutxiagorekin. Orduan, Barkatu eta keinuren bat baldin badago zer? ohar bat bakarrik, eta bigarrenarekin kalera zoaz. Ondo da, ondo da. Epaile badakite lehenengo keinuaz, Bai, baina jakin dezagun guztiok zer gerta daitekeen. ez baina arauak badakar zer den oharpen bat, eta oharpen bi estropadatik kanporatu. Bueno, ados gaude, ulertu duzue? Que va a dedicarme a tirar una camiseta. Don Iván Altos Gorio, Don Iván Altos Gorio, Don Iván Altos Gorio. San Pedro Gordo Ilauiz, San Pedro Gordo Ilauiz. Orio aurrena ez. Orio aurrena ez. San Pedro alde Orio kontra. San Pedro alde Orio kontra. San Pedro Ilauiz. San Pedro Ilauiz. Hirua zenean alda gaur? San Pedro alde, baina aurrena ez, Orio ibai ez, da holan dago. San Pedro favorito bezala. Ere ikusi behar. Orio, Orio, bize! Orio, Gaur ikusle kopuruaren errekorra utziko da Donostian. 19.000 pertsona ikusiko dute estropada sarrera ordainduz, baina kopuru hau ez da danera Donostian estropada ikusiko duten guztien laurdena baino izango.